Gaur, berdintasun aldarrikatzea kutsu simboliko handia dauka. Martzoak sortzia bihurtu dugu jai eta aldarrikapen egun bat, eta ondo dago. Baina ezin dugu, ahaztu, gaur milaka emakumeek bizitzen duten errealitate lasgarria. Ezin dugu ahaztu gaur gure kaleetan, gure enpresetan, gure eguneroko bizitzan, izugarrizko desberdintasunak daudela. Ezin dugu aztu gaur emakumeak dira langabezi gehien pairatzen dutenak baita ere hemen Euskadin. Lan baldintza txarrenak dituztenak, gizonak baino soldata basuagoak dituztenak. Eta politika publikoak behar ditugu errealitate horri aurre egiteko. Hori da hain zuzen ere alderdi sozialistaren helburua. Hori da alderdi jeltzalearekin sinatutako gobernu akordioaren ardatzetako bat alegia. Euskadi kokatzea, Europako lau herrialde aurrera artean, genero berdintasunaren arloan. Eta batez ere, genero indarkeriaren aurka borrokatuko dugu. Baliabide gehiagorekin, arreta obeagoarekin, biktimei irtenbide eta babesa eskainiz. Ez ditugu gogo honak nahi, Ez dugu murrizketarik onartuko Alderdi Popularraren gobernuaK egin duen moduan. Emakumeek eta baita gizonak ere gizarte berdintzu bat merezi dugu eta hori lortzea den on lana da. Reivindicar la igualdad este 8 de marzo tiene un fuerte contenido simbólico y festivo que no debe apartarnos de la realidad que viven cada día miles de mujeres. La desigualdad existe, la tenemos en nuestras calles, en nuestros centros de trabajo. en nuestras reuniones sociales y hay que luchar contra ella. Hace falta recordar que las mujeres, también las vascas, sufren más paro, más precariedad, que ocupamos empleos en peores condiciones y cobran menos que los hombres y combatir todo ello también es una responsabilidad de las políticas públicas. Este es un objetivo que desde el Partido Socialista nos marcamos en el acuerdo de gobierno. Vamos a luchar para situar a Euskadi entre los cuatro países más avanzados en igualdad de género. Y vamos a luchar, por encima de todo, para poner fin a la violencia de género. Vamos a exigir que haya recursos suficientes, atención, salidas para las mujeres amenazadas, acogida, protección. No queremos buenos deseos. No vamos a permitir recortes en este tema, como ha sucedido con el Gobierno del PP. Las mujeres, también los hombres, nos merecemos una sociedad que disfrute de la igualdad y conseguirlo. Es una tarea colectiva. Por todo esto, este 8 de marzo nos sumamos además a la campaña Nosotras Paramos, porque nos sobran los motivos para pedir justicia e igualdad.